Kaixo neska mutilak. Hau da Gazteon kazetaren bideobloga. Gaurko gaia oso berezia da. Zer moduz zaude gaur? Triste, alai, nekatuta, lasai. Gaur emozioez hitz egingo dugu. Gure emozioak gure bizitzako mapa bezala da. Ez baditugu identifikatzen, gu galduta egongo gara. Eta emozioak identifikatzeko eta kudeatzeko aukera daukagu. Entzun. 2 emozio mota dauzkagu. Positiboak eta negatiboak. Positiboak dira poza, maitasuna, lasaitasuna, alaitasuna. Eta negatiboak dira beldurra, tristura, haserrea. Garrantzitsuena da identifikatzea zeintzuk diren gure emozioak. Eta horiek behin identifikatuta ekintzak egitea horiek kudeatzeko hobeto. Esaterako gehiegizko haserrea badaukagu, arnasketa sakonak egin ahal ditugu lasaitzeko. Bestalde, oso triste bagaude, beste pertsonekin hitz egitea onuragarria izan daiteke. Garrantzitsuena da emozioak identifikatzea eta bakoitzak bere ekintzak egitea. Gogoratu gure emozioak gure lagunak direla, ez gure etsaiak. Gure gorputza, gure adimena, gure espiritua hobeto ulertzeko laguntzen digute. Pelikula oso ona gomendatzen dizut, Inside Out. Oso ona da. Modu divertigarrian eta politan erakusten dute zein garrantzitsuak diren emozioak. Zuk dakizu zure emozioak identifikatzen eta ulertzen? Hau izan da Gazteon kazetaren bideobloga. Besarkada bat eta laster arte!